Iep! Eta! Kaixo! Kaixo! Egunon! Ai, zueke bai? Aiba! Kaixo, egunon. Egunon! Bai. Zer da, hotel bat? Ez da hotela, Ez da hotela? Ez. Baina hau txirrin hau? Hori norbaitek egin du rast. Nola rast? Nork ekarri dugu ba? Duela omatek. Lagun batek? Bai, bai. Izena ezin da esan, ezta? Ez. Eta zuek hemen jartzen duzue? Bai. Hau jo eskero zuek entzuten duzuen norbait etorri dela? Bai, oixe. Nik bai, unek ez hobedan, goga daita. Bale. Ez dizuet zuen izena galdetu? Beñat. Beñat? Bai. Eta? Mikela. Mikaela? Mikaela. Beñat eta Mikaela? Bai. Ni zuaitz? Bai. Urte askotako? Bai, igualmente, bai. Igo naiteke zuenen gana? Claro, Bai, baietz. bai. Torri, venga. Bai. Torri, venga. Oso polita hau, Bai. Nahi duzu zuetzat? Nietzat? Bai. Oparitzen diazu? Bai. Benetan? Bai. Apa, eskerrik asko. Eskerrik asko. Jo, Torri. Kaixo. Torri. Toko du zerbaite bagenian? Bai, Bai. ados. Ale, Bikote, orain ze plan? gozaldu. Gozaldu. Eta tragoatin? Tragoatin. Tragore bai? Trago. Ido gara bestela. Bestela? Ido gara jateko bakarrik. Behar da pulsatu. Behar da pusatu. Tragoakin? Bai. Ados. Aurra. Xeriko gara? Bai, Bai. seki. Xeri. Ojo, Asai. Mikaela. Hau? Bai. Roketak. Kroketak. Roketak? Bai. Etxean eginak? Nikinak. Bai. Zuk? Bai. Pusatu ara pixkatu nekin. Ojo. Mikaela. Bai. Hori edan bar da, medikuk erratuntea, whisky on bat edan bar dela aperitibutko, ez? Beste gauzik. Nork erraten du hori? Mediku. Medikoa? Egila. Aperitif eiteko? Bai, whisky. Whisky? Ona. Ona? Atxarrak ez du balio? Txarrak ez du balio. Xarrak editzen du. Txarrak eritzen du? Gaixotzen du? Medikoak errana, Mediku gerran, egila, mediku gerrana. Whisky ona. Da, ongi doakizue? Bai, champion. Champion? Champion? Zuei champion badoakizue? Zuaitze dire champion. Zuaitzere champion. Ba, hartuko dugu aperitifa? Hartu. Honek zertan laguntzen du medikoen erranetan? Barrena bizitzen. Barrena bizitu egiten du, ne? Barrena bizitu? Bai. Barrena bizitu eta? Pusatu. Mikaela, champion. Ona? Bai, ona. Normalki nor sukaldatzen du, nor kozinatu, normalki, etxean? Mikaelak. Plantxa honek, eta kuzina nik. Plantxa honek. Plantxa zer... Plantxa, ez, aragiek. Plantxatu ez? Ez dakin hundik hartu behar den ere, plantxa honek. Hori egia baina? Egila da hori, bai. Batzutan erraten du egileak, Sobera gaizki kostuntatutela. Sobera gaizki kostumbratu? Bai. Eta berek nahi du lehin duna beti. Bera nahi du? Bai. Seme bakarra zelekoz. Bera seme bakarra? Seme bakarra. Bueno, holko izatko bieda bat bakarra izatia, Holako izateko bakarra du? Pixka pulsa behar da. Oin pusatu, bultzatu. Bertako azarete, biriatukoak? Bai. Bueno, ni ez, ni zumbildarra naiz. Zumbilarra? Ni biriatukoa. Zu biriatukoa bertakoa. Eta nola ezagutu zineten? Hasi nintzen tornitzen zerbitzari bizala endaiko estazionera. Eta hau haitzen zen trena konduzitzen. Bai? Endaiako estazionian. Eta hor ezagutu? Bai. Nola, bera... Egarri trena mantzion berotasunarek mantzion Egarria? Eta ikintzen torrien. Tabernara? Bai. Da zuk zerbitzatzen zenion? Claro. Ni guztien beste bateken ahi badima zene, negan etortzen zen. Zu ikustean? Eta segidan egin zineten bikote edo... Franco fite. Fite, bai? Eta gerora eskondu zineten? Bai. Zenbat urte daramatzan zu eskonduta? 50. 50? Eta, ongi? Ongi. Bai? Ongi. Ez zarete kexatuko eta aserratuko? Egunero, goiztan jikita, lehenbiziko lana herriztan haze. Lehenbiziko lana? Behin herriztan botakintzunen dena, gero tranquil geldikintza eta lasai. Eta egun aurrera? Egun aurrera. Egun alasai edo. Sekretua hori da. Eta nork egiten du arrabots gehiago edo, oihu gehiago edo, asarratzerakoan? Honek. Ui. Bai?
Kiston gozado, altagozi berrik, Telecinco edo. Bai? Hor ikusten du atxo hauzeiako juka eta... Ojo. Telezinkon ikusten du jendea oiuka. Bai, atxo hauzeiako juka eta gero hau bezala. Telezinko ikusten duzu, Maikala? Bai. Ze programa? Sálvame. Belén Esteban, ta. Bai? Maite duzu? Supervivientes. Supervivientes? Helikopteroko saltuak, hori maitetuko. Karo, horiek joaten dira isla batera? Bai. Eta helikopterotik? Helikopterotik bino. Kaso honbar de helikopterotik saltatzean, Zer? protesisak batzutan joan. Protesisak batzutan joan dire, eta hortaz jarri behar da ongi saldatzeko. Mikaela, protesiak bularretakoak esan duzu? Bai. Ben gertatu zen hori, Zer? Eta protesia, martxa. Helikopterotik salto? Saltatu eta protesia fuera. Bai? Airien gelditu. Eta zer da, salto egin behar da era baten edo, ala? Era konkretu baten? Ai, hola jarri eta xuxen poliki joan, bertzenaz. Nor daki egunen baten nik parte hartuko dutan Igual, programan? bai. Nola behar nuke salto? Zuri protesizatzaizu joan. Bai. Nor daki? Halere, esango zenidake nola salto egin behar den? Bai. Ikasteko nik badazpa da? Bai. Igo naiteke? Claro. Bai. Imaginatuko dugu hau helikopteroa dela? Bai. Eta bezu jarri behar dire, hola xuxen. Ola utzi? Bai. Ola ez? Ez, Hola salto inezkero? Salto inezkero, fuera. Al aire. Alaire. Eutzi hola? Eta? Salto. Hopla! Hola, bai. Vale, beste zerbait ikasiot. Uixe. Egun ematen supervivientesen parte hartuko banu, Bai. helikopterotik nola saltatu. Besoak ez du. Bikote? Bueno. Bautzuko zaituztet? Hartu krokete bat aratin, bidien jatko. Bai? Hartu dezaket? Bai, hartu lasai. Ados? Bai. Kroketa bat? Hola. Hau txikiote bai. Eskerrik asko. Eta badara bat kroketa, Bai. opari bezala, eta, ojo, Bai. Bai, hori ere bai. hala, anuan honekin. Aldi arte. Aio! Aio. Bai. Biriaten bazaude, eta hau egiten baduzu, segidan Beñat eta Mikaela azaltzen dira, agertzen dira. Neri hori gertatu zitzaidan, eta aperitifa jatera gonbidatu ninduten, aperitif goxoa, baina bitxia. Berriz ere, Nouvelle Cuisine. Kaso honetan, Nouvelle Cuisine, kroketak whiskiakin. 50 urte eskonduta. Eta, ongi, zein da sekretua entzun duzue? Goizean goiz, kexatzea, aserratzea. Eta gero egun guztia, lasai. Bikote, seguru nago, egun guztia lasai egoteko, goizetan aserratzeak, kexatzeak, funtzionatzen duela, baina aperitifean whisky bat edateak ere lagunduko duzu. Beraz, bibazio.